Una hemen Ilauna Bilaka kolektiboak Euskal Herrian estrenatu duen ikusgarri berria, eta hori Maitaldia dantza festivalaren karieta bat. Hemen, Atabalaretoan. Egia da, tipidanik ikusten dugula Maitaldia erreferentziako festivala bezala, dantzarentzat bederen, eta ez dakit guretzat bada beti kriston ilusioa hemen aritzea. Ene ustez, Bilakaren indarra bada kolektibo bat girela eta azkenean niez naiz koreografoa sentitzen bakarrik. Koreografoa sentitzen naiz taldearekin beraz. Ene ustez, bakotsak ekarri ditugu mugimendu batzuk edo ideia batzuk, baina azken finean denan hasten da eta zaila da erratea Arturek hori ekarri du edo Janek hori, Joritzek hori, bada gu lauon nahasketa bat. Eta gainera egin dugu topaketa hori adart gioarekin eta hor biziki interesgarri izan da gure kulturaren gainean distantzia hartzea eta ikustea nola antzekotasun gauza bat bazen Okzitandiar kulturarekin, nola dantzak azkenean nahiko antzekoak ziren, muga bakarra bazen zentzu batean mentala. Hori pixka bat ginda berbada adar duoak egiten zuen lan horretatik, ohartu bai gira ere bai azkenean bai musikalki eta bai dantzan, badirela azkenean parekotasun hainitz erritmoen aldetik eta musikalki ere bai melodia, kantu batzuk. Orduan interesgarria izan da atsemaitea beze zubi egiten altziren haien artean, nola uztartu eta bi dantza desberdinetatik bakar bat egin. Ilauna esango genuke bi hitzen nasketa dela bezala ez. Azkenean Okzitaniako eta Euskal Herriko tradizioen nasketa bada, bai musikalki eta bai dantzaldetik. Okzitaniatik hartuko genuke luna edo ilargia esan nahi duna, eta Euskal Herritik iluna, ilauna, azkenean hitz joko bat da biena. Emanaldi honekin saiatu geha gau beltzai erreferentzia bat iten, eta beste askotan landu deun bezala ilauteria edo lurran iratza hartzea, kasu honetan alderantzizko lan bat nahi genuen. Orduan, hasiko gineke udazkenetik gutxi gorabehera negua nola iristegan, ez? Eta denan, iratza hartzea berrean, denan lokartze horta bidea nola izango litzaken azaltzen saiatzea, erritual txiki baten bitartez. Bilaka kolektiboak bere bidea segitzen du Ilauna ikusgarriarekin, Miarritzeren ondotik Luson agertuko da azaroaren 18 eta gero otsailean Parisen ere bai. Jaun-andreak izan ontsa eta nahi duzuen arte.